Lehenengo aldia izan da, honea etorri naizena eta egia esan sorpresa batean bat ibilbideakin, ez? Mendi desente, ez nuen pentsatzen kosta nolako egon zitekenik eta lokazpila zeo, baina nik ikaragarri disfrutatu dut, oso gozagarri zego eta pozik irabazi izanagatik. Karrera, lokatza, resumitzen. Ganek egun ez da sorpresa izan, abizatu dugu, bajada haietan izan da hola tramo batzutan oso peligrosua, baina mantxo hartuta, nik ez dut ikusi bide inor hartutan, eta gainotzen ambiente polita, animazioa, libertagoana, eta animazioa egualdiak aguantatik, eta bukatu dugu ondo, eta guztua.